Ni Saia Gomez Tejeria naiz, irakaslia naiz Lasarteko Institutuan eta Lasarte Moriako kidea naiz. Argi daukat bai hezkuntzatik, bai langile bezala eta baita feminista bezala ere borrokatzea dagokidala sistema heteropatriarkal, kapitalista eta arrazista honi aurre egin eta bizitza eta zaintzak erdigunean jarriko dituen sistema berri bat eraikitzeko. Egunero ikusten dut emakumeontzat gutxi batzuek idatzi duten etorkizuna eta kondenatu nahi gaituzten patuan niregan edo nire inguruko emakumeengan. Eta hori delata, berri bara ateratzea besterik ez daukagula iruditzen zait. Enpleguari eta pentsioei dagokionean berriz, emakumeok egoera beltza pairatzen dugu. Esaterako, soldata eta pentsio arrakalak, diskriminazio eta jazarpen anitzak, lanaldi partziala, pobrezia, langabezia tasa altuagoak eta etxeko langileen erregimen berezia pairatzen ditugu emakumeok. Lan eremu formaletik kanpo ere zaintza lanak gure gain daude, dudipe. Izan ere, martxoaren 8ko bi greba feministek argi utzi zuten, eta argi utzi genuen modun, sistema honek ez du funtzionatzen emakumeok doainik eta modu ikusezinean egiten dugun lan erreproduktibo guzti horiek gabe. Greba egunean ere, nork ahalbidetuko du gizon guzti horiek goizian goiz piketetan egon alizateak? Nork prestatuko die 11:00-orako bokailua? Nork kafia? Nork garbituko dizkio jantzita daramatzan gantzontziloak? Nork jarri ditu hortzetako pasta, zepiloa, komun garbi-garbilan hortzak garbitu ditzan, gizon horrek? Nor zainduko ditu bere seme-alabak berak piket eta manifetan kalian espazio publikoa okupatzen duen bitartean? Eta hurrengo egunean? Nor joango da bere alabaren tutoretza bilerara, esaterako? Dudik gabe, ni ere urtarrilaren 30an ez nahi lanera joango. Mantala balkoian zintzilikatuko dut, brazalete moria jantziko dut, eta enplegu eta zaintza greba egingo dut.